Kontxako bandera da helburu nagusia arraunlari guztientzako. Arraunean gehiena irabaztia da kasuna. Hori kanpeonato del mundo bat ezati bezala da. Gehiena, arraunlari batentzako gehiena. Kontxako bandera da azkenian, adibidez, korrika atleta batentzat olimpiadak bezala, ez? Eta Kontxa da nik uste arraunlari batek lortu dezaken maksimoa edo esango genuke. Hori da arraunlari danan ametsa. Ezin da esplikatu zer dan bizin berda pixkatan sentimendu asko daudean. Eta bai, partizipatzea importantea da, baina azken finean hori irabazten duna niretzako da dana eraman duna. Batzuentzat klasifikatzea eta beste batzuentzat erabaztea. Egun hortan, egun batian zehatzia urte guztiko lana gauza asko juntatzea. Ematen du, han irabazten ez bali madeu Kontxa, aurreko danak ez dula balio izan izortako. Eta hori naiz da gor xamarra izan, Kontxa ontzi batek bakarrik irabazteu, eta Kontxa da, Kontxa maksimoa da. Aurten dudio lortuko dan rapori jabengoz getaira ekartzea. Bueno, getaira da Tolosa. Egun berdezu egun hortan, momentu hortan, zure eguneko 150an, eta bertzaizu estropaik onena, eta... Aurten ustete pausoz pauso pixkana ikeala. Laugarren urtea izango da, 3. urtea Tolosa getari bezala aterako behana. Gazte hasi ziren eskak gukin ja hasi, ezi, eta bere maila honen ematen hasita dare. Nik uste blokea aurreko urteetan baino fuertegoa daukeula, osatugoa, eta esperantzak egin gaude behintzat. Uste estropa honen izke horrengo gehala gerra ematen da, aldan estropaik honen nahi, da behintzat nire buruakin, gure buruakin lasai gatzeko, pentsatu da behintzat altzanik honen nahi deu, da aber lortzia da, ez bada lortzen, aldan papelik honen nahi da. Burua hotzoki eta lan hain, lan asko. Eta jakin da guk dakiun bezala iten balin badeu, posibilitatea ondila da eskola hori, dakiun bezala arraunean ite. Eta berrez tegun fallo ekiden, hori, importantia. Gu baino gehiago alimadia gure lana dana ondo egin da, zorionak eman borko izkeu. Burua barruan euki, eta bel lana ondo egin. Bel lana ondo egiten badu, aurten guk erabaziko dugu. Baina lehen osaten bezala Kontxa batek irabazteu, eta egun hortan dena ondo ate behar du. Suerte eukitzaz aparte. Horten bai, hori esango dugu, ez dakit horta jungo beha behintzat, eta Aber, aurtengoan. Alba deu, trapu zarrorrekin bultatu etxea. Iraila iritsi geha, Getari Tolosak markautako helburu guztik lortuta, ligak, txapelketak, Euskotren, lorpenek guztiak, naiz da Kontxa irabazi ez irabazi, ustet gure neskak aurten merezi duela. Badakizu lagunok, igrandean 5:30 denok triangulora. Bertatik, ospatzeko, kale jira alaia egingo dugu udaletxeraino. Animatu zaitezte, unidos a nosotros, que nos lo merecemos.